Kaixo, gaur azalduko dugu Google Site webguneak egiteko aplikazioan nola sortu webgune bat. Hau Drive-etik egin daiteke, lehenengo kokatuko gara, Drive-en nun eukitzen nahi dugun webgune hori. Hemen bat badaukat, ikusten duzu. Berria sortzeko, emango diot, berriari, gehiago, Google Site. Lehenengo fitxategiari izena emango diot. Ondoren orrian izenburua jarriko dut, orrian agertuko den izenburua. Bueno, eta orain egingo duena da pixkatxo bat itxura aldatu. Hemen eskuinean dauzkat txertatu orriak eta gaiak. Gaiekin itxura aldatuko nuke. Aukeratuko dut. Hauxe. Hemen koloreare aldatu nezake. Eta letra mota ere bai. Hauetako bat. Bale, aldatu diot estiloa. Orain goiburuaren atzeko aldea aldatu nezake ere. Kursorea edo erakuslea eramaten badut goiburura agertzen zaizkit. Irudi aldatu eta goiburu mota. Goiburu motan zabala izan daiteke, normala eta bakarrik izena. Atzeko aldean txuri eukiko du. Orain irudia aldatuko diot, atzeko irudia. Egin daiteke ordenadoretik hartu irudi bat eta ekarri atzekaldera edo hautatu irudi bat. Hemen galerian dauzkat diseinatutako irudi batzuk, baina beste leku batzutatik ere ekarri dezaket. Drive-etik, irudiaren URL-aren bidez eta bar. Jarriko diot, hauxe. Bale. Orain navegazio barra ikusiko dugu. Lehenik ikus dezagun, hau atzera joateko, desegiteko zerbait, aurrera joateko, aurrebista webgunean nola geldituko litzaken, hau partekatzeko, baino partekatu daiteke editatzeko moduan, eta hau argitaratzeko. Hemen laguntzak eta horrela daude. Bale. Banoa beraz, navegazio barra non kokatu behar dudan azaltzera. Lehenengo gauza egin beharko dut orriren bat sortu. Lehenengo orria bakarri daukat, beraz orrira joango naiz. Hemen orri nagusia bakarri daukat. Banoa eta sortuko dut. Beraz dauzkat orri nagusia eta lehenengo saioa. Eta hemen ikusten duzue nola agertzen dira. Hemen navegatu dezaket bietatik. Baina navegazio barra hau jarri dezaket, hemen dagoen kurpiltxo honetan, ematen dit aukera, goiko navegazioa orain daukadan bezala edo alboko navegazioa. Ikusteko alboko navegazioa gelditzen den, aurrebistara joango naiz, eta horrela gelditzen da. Hemen agertuko litzaizkidake orri guztiak. Webguneko orri guztiak. Kenduko dut aurrebista. Eta azkenik logotipoa gehituko diot, ikastetxeko logotipoa. Kursorea hemen jartzen badut, gehitu logotipoa. Kargatu ordenadoretik edo hautatu. Nik Drive-etik hartuko dut. Eta ikastetxeko logotipoa jarri dut. Besterik gabe, hasiera emateko, baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.